Irurogeita marreko hamarkadan erosi zuen Jose Luis Zumeta margolariak Usurbilgo txikierdi auzoko mendialdean lur eremu bat, zeramikasko muralak egiteko espazio bat sortzeko asmoarekin. Gauzak ez ziren nahi bezala gertatu eta lurra saldu behar izan zuen. Baina duela urte batzuk, eremu hori berriro erosteko aukera suertatu zitzaion, eta Usua Zumeta alabarekin erdibana erosi eta egurrezko eraikin bat altzatu zuten. Badira bost urte bakoitzak bere estudioa handuela, eta orain, beste espazio berri bat irekiko dute leku berean, erakusketak eta bestelako kultur ekitaldiak egiteko. Datorren asteartean zabalduko dute, Zumetaren hainbat margolanen erakusketa batekin. Ez zean bezala, estudioak duela bost urte bertan gaudela lanean, baina honen baimena berandu xogo lortu zen eta erabaki dugu ja inauguratzea edo irikiera ofizial bat edo ematea, ez. Egingo duguna da erakusketa honekin ireki, baina bada asmo bat beste erabilpen batera bai ematea espazio honi, ez? Alegia, ez bakarrik behian egiten ditugun gauzak erakustea, baizik eta beste erakusketa batzuk edo beste ekitaldi kultural batzuk edo beste hainbat proposamen, ez? Horma batek banatzen ditu Usua Zumetaren eta Jose Luis Zumetaren estudioak. Alaba serigrafian ibiltzen da buru belarri eta aita margogintzan. Maiz elkartzen dira euren bideak, 2009an, Oi Bihotz proiektuan kasu. Bueno, egiten dugu nola egiten dugu azotan serigrafiak alkarrekin ikarrekin. Pues, bai, ez dugu hemen pintatzeko dugu gutxi jo, eta hone bihar dugu igual zeo zein biharra dauka, edo papera ekarri du, eta alkarrekin. Bueno, netzako asko zerrexago da orain hemen da hola. Ba, azkenean beti izan bueltak ibiltzea Nafarroa, ondatorri. Bai, hori da. Bai, froga asko inbertzean eta... Bueno, beti daukau zerbait martxan, baina ez igual neurri hortakoa edo exigentzi horrekin. Ba, bueno, gauza harinagoak, hauz den nola esateko, ba... Serigrafi suelteak dira, ez dira hola. Ez gara egiten hori nola serien bat edo momentuz ez. Igual derrexago dakazuela eta gehiago sortuko dira ideia gehiago edo ez dakit. Bai, nizan ditugu ez dakit. Beste erabateko lanak ebai ez, segrafi batetik hasita gero behakien ditugu interpretazio desberdinak eta, bueno...